Kaixo guztioi, zer moduz gu behintzat lerre egin gaude atzo LGTBI bazkarian geratu ginelako eta juerga luzatu egin zelako, Begira zer gertatu zen atzo. Egunero antolatzen dituzte herri Sanferminetan bazkariak eta gaurkoan LGTBIQ+ mugimenduaren inguruan antolatu dute otordua. Eta guk, hau ezagutzera etorri gara. Josebarekin gaude, Asanblada Transmarikaboioko kidea, arratsaldeon Joseba. Arratsaldeon. Bueno, zer moduz, oraindik ez zarete abiatu bazkariarekin, antolatu duzue gaurkoan ere, LGTBIQ+ tematikako bazkari bat, ezta? Hori da bai. Arrotasunaren ostean, beti etortzen da Sanfermina, baina gustatuko, beti nahi izan dugu Sanferminak gure egin, eta aurten lehenengo aldiz guk dakigula edo gure asanbladak antolatu dugu bazkari bat, herri Sanferminaki esker, ditu gintuztela, eta gu lehenestasun guztiekin, eta herritik eta herriarentzat, hortaz du prest beti, gogotxu, gaur. Zer moduz bizi da kolektibo ontako kide izan da Sanferminak? Bueno, betetzen dira jaia matxirulismo, garrulismo askorekin, eta beti errexagoa da jai giro batean erasotua izatea edo violentziak jasatzea, baina guk gure espazioak ere sortzea dugu helburu eta lasai bizitza eta ere pixkat mundua eraldatzea. Ez, aurtengoan ere irakurtzeko aukera izan dugu saretan, arrotasun eta mugimendua orokorrean gehi eta lesbianetatik aratago ere badijoaztela, ez? Badaudela beste erabateko pertsonak, beste orientazio, beste kondizio batzuetakoak eta horiek ere bisibilizatu beharrekoa dira, ezta? Hori da bai. Guk egia esan gure kolektiba transboio marika bezala definitzen da, baina LGTBI horren baitan siglaz berdinak daude eta sexualitatea eta orientazioak eta gure generoa ulertzeko moduak ere anitzak dira eta horren baitan. Geroz eta askatasun gehiago dagoela esango zenuke? Norbera den moduan azaleratzeko gizartera? Ez dakit askatasun, bai jende gehiago dakala aukera bizitzeko, baina horrek ez du ere esan nahi askatasun kontzeptua ez oso sinplea txuri edo beltza dela. Jarraitzen ditugu violentziak edukitzen, bai jende gehiago dagoela armairutik kanpo edo libreago bizitzen, baina jarraitzen dugu sistema kapitalista heteropatriarkal batean eta horretan bizi garen heinean jarraitzen dugu oprimituak izaten. Oso ondo, eskerrik asko Joseba eta honegin. Mila esker. Eta noizean behin denborari putzegin oroitzapena. Uzten bagaituzte behintzat kuxkuxatzera sartuko gara, ea zer ari diren prestatzen gaurko bazkarirako. Etorri. Ara begira, hemen txampiñoiak ikusten ditugu, itxura ederra dute hauek, guazen aurrera. Begira, horre, entxalada, pasta entxalada. Joazte gozea, guk oraindik ez dugu bazkaldu. Eta goze ederra daukagu. Etorri. Bigarren platera hementxe, Begira, txuleta, tomatea barazkiekin eta seitanarekin. Hau veganoentzako eskaintza. Eta hemen ari da itxaso zerroai prestatzen. Begira. Eta etorri, guazen postreen gunera, niri asko gustatzen zaitalako postreen txokoa. Begira, hemen profiterolak, hor konpota, eta begira, hor barran nola geratzen den emaitza, Guazen horrea hasi, iristen garen, molestatu gabe. Begira. Bai, itxura ederra dauka honek, Beno, gu saiatuko gara uzten bagaituzte behintzat, gure platertxo hartzen, ea aukerarik badugun, Guazen. Behin bazkaria bukatuta, orain, lanean aritu direnak ari dira bazkaltzen, zer moduz joan da bazkaria? La primera, no son atera da guztia, jende aso jatorra laguntzen ari gaitu, así que petem. Ongi, jan dugu oso ondo gainera. Haupa gora Iruñako txosna eta haupa sukaldean da bilen jendea, bai. Oso ongi, entrekota, barriero, eharra. Orain bapo janda indar berrituta, orain festarako unea da, ezta? Orain ikuskizun polita dauztu dagoela, así que motivante. Ondoren gainera herriko irolak ikusiko altzaituzte parte hartzen.
Nila egongo naiz pizzetan, baina bai, ibiliko da. Gerratutxo bat, bai. Oso ondo, bueno, ba honegin eta disfrutatu, festaz, eskerrik asko. Besteri, bizi poza derrigor dezagun. Aske, sentitu, aske, izateko mundu zoro ontan, zoro eteren arezerako. Aske, sentitu, aske, izateko mundu zoro ontan. Beno, eta bukatu da espektakuloa, hementxe gaude Donatela eta Albinarekin, kaixo arratsaldeon. Kaixo arratsaldeon. Bueno, hace show eskaini diezuen, bueno, bertara etorri diren, O plazara gerturatu diren guztiei, Gustatu zaizue? Bai, oso polita, luzea gainera, jendeak geroz eta animosoago ez da, hasieran jende gutxi, baina ondoren showa bukatzerako sekulako jendetza bildu zuen. Bai, hasieran, bazegoen jende franko, baina gero etorri da inbeste jende eta oso gustora, bai. Azkenan jendea oso animatuta eta oso gustora egon gara, bai. Bai, nola da lehen aldiz pixkate travestiaren arte hori San Ferminetan txertatzea? Nola sentitu zarete zuek? Ba, oso pozik eta oso harro, ze lortu dugu nahi genuena, zera gure artea erakutsi eta hori lortu dugu, eta oso pozik eta oso harro, bai. Badirudi, Euskal Herrian ere badagoela, ezta? Bueno, arte edo disiplina artistiko honetan geroz eta mugimendu gehiago zuek bakarrik sentitzen altzarete Nafarroan adibidez. Ez bakarrik ez gara sentitzen, badago jende gehiago, baina jendeak uste du hau ez dagoela kalean, hau ez dela gertatzen, eta gertatzen da Iruñan gaude, Nafarroan gaude, Euskal Herrian gaude, eta bagara asko, eta jendeak hori ez daki. Ez dugu gainera leku askorik, eta hemen Asamblea Transparika Buruari esker lortu dugu eszenateki batera etortzea eta gure artea erakustea, eta oso pozik eta oso eskarrandia ematen dizkiogu Asambleari. Oso ondo, guere oso pozik, jendea ere bai, beraz gozatu, geratzen diren 3 egun hauetaz. Eskerrik asko eta berdin. Mila esker! San Ferminak horrelakoak dira eta edozein txokotan, edozein bitxikerirekin aurkitu gaitezke. Oraintxe bertan adibidez, mai honekin elkartu gara 40 urte daramatzate txoko berberan 11etakoa hartzen. Cada día una cosa distinta. Gaur potxak, beste batean zezenkia, beste batean arrantze frekituak. Mañana atxoaz. Atzo atuna egaluzea, bihar antxoa. Noiztik elkartzen zarete eta ze historia du mai honek? Historia luzea da. Gutxi gora bera, laizter 40 urte ingo ditu mai honek hemen. Goizeko 10etan, San Ferminetako egun guztietan, 10etako egiten dela. Eta, karo, jendea aldatzen doaz, 40 urtetan pentsazazu. Batu mutiko zienen, ja heldua gara. Eta hemen hasi ginen, esan bezala, orain dela 40 urte, eta oso giro berezi izaten da mintxe. Gauza bitxia da, hemengo 10etako honek, zera urtero San Ferminetako buru handik eta erraldoiak etortzen dira, Iruñan zehar ibiltzen dira, eta orduan alde zarrera etortzen dira, hemen gelditzen dira. Geldialdi bat, geldialdi ofiziala nola izateko, hemen egiten dute. Eta guk 10etako ematen diegu. Zara tripotxa edo, txuri beltza ematen diogu, eta pozik. Eta orduan aurten, omenaldi horretan, beraiek eskerrona adirazi dute Bilboko erraldoi eta buruhandi horiek, eta hemen digute, hori, comparsa de gigantes y cabezudos de Pamplona, a los amigos de la Bajada de Javier, gracias por 40 años de relleno. Dana gala 40 urte hemen emoteko, ez dakiz egiten duzun praka bakeroekin, ez dakazu arrapa txuririk? Bueno, egi esateko, ja prakatxurik ez du inora dira zen, esan nahi dut, mundu guzitik etortzen da, eta ja prakatxuriei hartzea da, denak bihurtzen dira, alde batetik oso ona da, zen eta edozin izan daiteke Iruñako San Ferminetakoa. Kasualitatez ni Bilbon bizi naiz orain, eta Bilbotik etorri naiz eta prakatxurik ez neuzkan prest, eta orduan baiarri dut goiko bar da. Gaina importantea, gerritik gora omen da, gerritik berakoa izan da horren importantea. Eta San Ferminetako txoko mitiko batetik, beste txoko mitiko batera, Zuriza taberna. Nor ez da egon San Ferminetan, Zurizan. Bazen barrura! Aintzina! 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 Aintzina!
bertan gaudegu orain hasier, iritsi berria gara, ja dantza pare bat dantzatu dituzte, eta galdetuko diogu, eguerdion. Barkatu erasoagatik. Dantzatzen dago zarete hasieratik? Bai, etorri gara ja hasieratik, bai. Bero pixkoat egiten. Bero handia egiten du, baina haizea mugitzen da eta gustora. Zein da gaurko plana, dantzatu bakarrik? Dantzatu eta gero elkarketara joan, Altsasukoen alde, eta gero datorrela. Bermuta, Baskaria... Bai, ez dakit. Jende gehiegi gero egongo da horti, baina saiatuko gara gure lekuak aurkitzen. Bai, urtero jende pilatzen hemen jauzetan. Bai, baina aurten ikusten ditugu, ez dakit, jende gutxi, ez dakit. Igual, gerturatzen joango da, edo... Auskalo, ez dakit. Bale, eskerrik asko. Bai, aio. Nola ari zarete bizitzen San Ferminan hemen Zuritzaren atean, barruan? Nekatuta eta lasai, zeren fiesta gutxi eta lan asko. Ze anekdotaren bat edo zerbait seguro gertatu zaizuela tabernan San Fermin hauetan. Tampoko nik ez naiz konturatzen asko, bakarrik lan egiten laguna bai esan diate bat sartu zela komunan eta apurtu zuela guztia, baina anekdotak nik ez daukat asko, Hemen adibidez ez duzue musika berritzen San Ferminetarako, begiratzen duzue zeintzuk diren azkeneko hit edo arrakasta horiek irratian bolo-bolo da. Hori hemen ez, hemen betiko musika, betiko, ere oraingo musika, baina ez gara joaten irratiko musika jartzera. Zein esango zenuke dela hemen talderik arrakastatxuena, taberna guztia dantzan jartzen den? Honetan, ez dakit. Deskontrol gustatzen zaio asko jendeari, jo que sé. Los guajalote? Ere, karo, hombre, ere. Baina, bada nahiko taberna mitikoa, hola, betikoa, berdin mantentzen dena. Bai, da oso regularra taberna, kontuz. Zan daiteke zurekin ari dela gaztetzen. Bizkanaka joaten da. Gainera musika berbera gustatzen zaigu. Bai, hori ez da aldatzen, Viniloak jartzen ditugu eta. Hori da oso vintage gaur egun. Ni nahiago dut, gustoko dut asko viniloak, baina kontuz. Zuze trafiko dugun. Igual ja usten dizuet, que nago oso nekatuta hemen horrela egoteko, bai. Gora San Fermin! Gora San Fermin! Una pilotaría mínimo de a 3, las 4 pelotarías, las 2 parejas listas para comenzar. Partido 20. Festetan tarte bat ireki dugu ere kirolarentzat eta emakumeen pilotak iaz bultzada handia izan zuen
aurtengoan ere Labritz frontoia bete-beteta dago, jendez gainezka, eta pasea zeukan jendea, gonbidapena zeukan jende asko ere, kanpoan gelditu da, ikusi ditugu hainbat hainbat pilotazale, gogoekin, frontoira sartzeko gogoekin, eta beste plan bat egitera joan behar izan dutenak. Frontoia benetan jendez gainezka dago, eta bestela ikusi ze giro da egon den, 18 urte 7 pilota finalean. Sarasate kalera hurbildu gara bertan ospatuko den jota emanaldia ikustera. Eta izue, ez gara ona etorri garen bakarrak, Bena, berizkuntza galdu ezkero. Emanaldia hastear den une honetan ikusten duzue artista eta musikariak prestatzen ari dira euren emanaldia aurretik. Gainera aipatu digute ilusio handiz etorri direla Zaragozatik San Ferminetara bertan jota kantatzera. Galdu ezkero. Zer festa duten montatuta hemen Donibaneko peñak, begira! Donibane peñako Markerekin gaude, kaixo Markel, zer moduz? Ongi. Bueno, gaur goiz hasizarete festan, Bai, goiztik, ja, encierro hain da, goiztik festa ben. Bueno, 8. festa eguna ez da ginekean nabarituko da, ez da? Nien naiz hemengoa, nien txalarkoa naiz, eta lehenbizko eguna hemen, Iruñe, ongi. Orduan zu gaur fuerte zatoz, eta peñan zer egiten duzu gaurko egunean, ja maitze aldera? Lehenbizko bazkaldu, eta gero 60ra joango gara peñakin, eta gero ja aguantzen dena. Ez da zaila bizia uztea, nik ere guzten dut beti. Ibuprofenozko goizetan. Bueno, eta urtzirekin aurkitu gara, La Jarana peñako txistulariak taldeko kidea, zer modu Urtzi? Ongi, bai. Ondo, bueno, ikusten dugu txistu eta guzti hemen, aizu, lana izango zenuten, San Fermin hauetan, No, atera gara bizpairu egun, gaur adibidez, egon gara jotzen hori entzerroan, beti ateratzen gara mairuan, hori entzerro baino lehen, azpiak eta ordenetan edo, ateratzen gara, hori egiteko kale jira bat hor, Santo Domingo kalean, eta ja, ohitura, amago urte batzuk egiten, jotzen dugu goizean hori, gero entzerro ikusi, eta gero amaiketakoa. Ongi, primera. Oso ondo pasatzen duzu zuek. Saiatzen gara, azkenean, kalea gotea eta jotzea, eta bai. Eta izu Urtzi, bitxikene moduan, noiz hasi zinen txistua ikasten? Ni 8 urtekin, lehen Mendidorrin bizi nintzen, eta han genukan txistu eskola bat, eta 8 urtekin. Eta jende asko alda Nafarroan txistua jotzen duena? Bueno, bai, bago jende, daramago urte batzu, igual, geizti zen, azkenean bai jotzen ikusten zen, baina igual kalean gutxiago, baina, bueno, azkenean jendea bai zaratzen da, azkenean txistua da instrumentu bat kalean egoteko, kalean jotzeko, eta, bueno, poliki hori ikusten da. Bai, jendea girotzeko instrumentu bat. Bai, azkenean bai. Aizu Urtzi, 5 segundoko pieza bat dedikatu galdi gozu. Bai. Bai, eskerrik asko Urtzi, a ber, aurrera. Evaristo Amerikan, Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan, Euskal Herrian doa, mundu bat Euskal Herritan. Mikel Oñez gehienetan, Pepe eta Ridateletan, Mohamed Aletik hueltan,
nekane bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa euskara, kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua, kariketan korrika, korrika, kariketan doa euskara, Asier, kiroletan utzi gaituzu eta kirola egitera etorri gara berriro ere, medialunan gaude, barkatu, Eskubaloi Federazioaren gunean, eta zuek zer horri itzaletan ari zineten? Bai, hemen vigilatzen. Zaintzen, eta zer ari zareten zaintzen hor? Itxoiten hauek, eske ari gara kontatzen. Zuek txanda aldaketa? Bai. Zerberoa... Bai. Eta zer... Eta hori gara bustitzera eta hori. Zein da gunerik politen hemen? Hau. Zergatik? Ba, delako Eskubaloia eta Eskubaloia da kirol oso polit bat. Egia da, bai, hori egia da. Eta ze taldetan jokatzen duzu, Nik beti honen. Zuzu nire herrian orduan. Bai. Tarrabian, bai. Eta zuk, ez zu laguntzera bakarrik? Bai. Apuntetu harko zara edo zer? Ez. Ez gustatzen? Ez. Bueno, ba oie, ongi pasa, bale? Eta ber, neska gehiago nahi ditugu ikusi hortik, Etortzen dira edo ez? Bai, baina arratsaldean gehiago. Arratsaldean gehiago, bale. Oie, ongi pasa. Bale, agur. Badago gauza bat San Ferminetan gelditzen ez dena. Eta hori, Santiago bidea da. Imaginatu erromesa zarela eta Iruñeko Alde Zaharrera sartzea tokatzen zaizula olako egun batez. Bueno, San Ferminetan badakizu oso berezia dela, gauzak asko aldatzen direla. Lehenengo eta bat, ailegatzen dira batzuk jakinda nora sartzen diren. Beste batzuk alutzinatuak. Askok ikaratuak. Beste batzuk gozoz. Bueno, badago denatariko badakizu. Eta gero badute arazo bat badala, lehenengo. Aterpe municipala izten duela. Eta beste danok, pribatuak, igotzen ditugula prezioak. Orduan, badira batzuk esaten, bueno, aprobetxaten dut, adibidez, atzo, neska amerikarra bak esan du, primeran, geratzen naiz, eta gaur, eta hurrengo gunean, korrika egiten dut enzierroan. Adibidez. Eta beste batzuk, bueno, oso nekatutanago, datorren hurrengo herrira arte juteko, eta geratzen naiz, baino nekez. Eta ez diete abisatzen, hori ez dago gidetan, edo ez diete aurreko etapan esaten? Ba, aurreko etapan jakiten dute. Baino, ez, harritzen hauena da, ez dutela jartzen. Gidetan ez dutela jartzen, ez zue, jaken ezazue, 6tik 14 arte, badagola horrelako konturik, hemen Iruñan. Zen duzu anekdotarik historio bitxiren bat, norbait ez dela agertzen, galtzen dela, edo agertzen dela, ez dakit, San Fermina dia. Izan ditut, lehengo urtetan gauza arraroak, eta ailegatzea mozkor, batek sartzea, irekitzutenean alboko atea eta igotzea laugarren pisura arte esaten, hau nere hogea da, hau nere aterpea da, tal. Bai, baina aurten, danak nahiko txukun eta zintxo dabiltzate, bai. Eta etapa errespetatzen dute edo kale egiten dute hurrengo egunean normalean hemen gelditza gaitu? Ba, aurten danak hurrengo egunean joan dira. Baina beste urtetan, badakizu, gauak eta festak harrapatu ditu eta geratu dira. Bueno, beti gertatu dira, horrelako gauzak norez diren gertatuko. Bai, konturatzen zara ez dela gertu eta gero datorrela horrelako herrifar batekin, esan ez, badatorrela bere motxila hartzen. Bai, gertatu da. Beste leku baten loitxe. Home, hori argi dago. Edo ekartzea bat eta gera daiteke, baina ikusten duzuen alakoa den logela. Konturatzen bazara esaten diozu zetz, baino ere, zaude garbitzen eta horrelako batetan entzuten duzu. Bueno, horrelako sirena kantuak.
Eske badute sarrera potente bat egia esan, ez da edozein hiri bezala, ez, poligono batetik iristen zarela ez dakit nora, hemen iristen dira zuzenean alde sarrera. Lehenagota bat, sarrera niretzat hirietan sartzekoa Santiago bidean, Frantses Santiago bidean, Iruña da politena, sarrera politena, hori argi dago. Eta gero, dagoen trifulka hemen San Ferminetan ara gehiago, ez? Bai, harridura hori, bai, beti esaten dizute, baina hau zer da, zero kerida hau. Eta esaten dizu dana, batzuk erdin egarrez, edo eroturik. Oso jarraitze dutelako, 700 da... Ez dakit lekua gongo den, baina behintzat saiatuko gara. Eskerrik asko. Altsasukoa! Askatu! Altsasukoa! Askatu! Altsasukoa! Askatu! Justizia! Ez ahaztu. Isiltzen dena ahaztu egiten da eta azken hau gertatzen ezin dugu utzi. Beti bezala edo inoiz baino gehiago behar zaituztegu. Utzi guzue, mesedez, zuen abotsa. Berdin da non zaudeten eta norekin ere. Injustizia hau edatu. Oihu bakarra izan gaitezen. Altsasukoak aske. Herriaren oihu ozena Altsasukoak etxera herriaren oihu ozena nahi zaituztego gurera irritzia dago aidean, irrintzia da guaidean, Altsasuko aketxera. Hori ikusi dugu festa eta larria beti daudela eskutik, ez, oraintxe bertan. Hori da, bai, gaurko egunean ere ezin genituen ahaztu Altsasukoak, ez, Altsasuko gurasoak hemen izan ditugunak, eta bai, zer dipatxetan, baina jaia, parranda eta lana, eta aldarrikapena, eta dana. Bai, lana ipatu duzu, baina nila gaur ja bukatzen dut. Azuko gaur bai, bukatzen duzu? Bai, gaur bukatzen dugu. Guri oraindik biharko eguna falta zaigu. Bihar egongo zarete, Zoe eta Arantxarekin, eta Sierrekin, Donostiarrekin. Uste Donostiarrek ja ikasi dutela ere zer diren San Ferminak, egon dira 5 egun, biharko ere 6. Intentsibo egon dira ere bai, ez? Bai. Giputxi bezala gainera San Ferminak ezagutzen. Bai, eta horrein uste dut merezi dugula zerbeza bat, ez? Hori da. Pitu! Xabi, guazen zerbeza bat hartzera, venga!